Gaur berriz, Gipuzkoako ordezkarie eta sari ematen Gabi Etxar. Iparraldeko Federazioko lehendakari. Euskal Herriko txapeldun eta baita zazpiatean Gabi Orresti. Ipurde altzantzeko lehendakarie. Tronta bere altzarena. Trontzan berri Barberen anaiek Nafarroko ordezkari aurten Trontzan txapeldun eta sari ematen Jesus Ibanez, Arabako Herriko Berakundeko lehendakaria. Eta aizkoran, eta 30 zentesima. Eta sari ematen Jose Lorretegi. Dezen bat eta guzti behar izan dura, Nafarroko ordezkari. Eta sari ematen Gabi Etxar, Iparraldeko lehendakari eta Jesus Ibanez Arabako lehendakari dena. Gehiena, amaiba. Hortxe ba, merezitako txapel hori Nafarroko ordezkarientzako. Eta abestek izan du diemara urten zazpi herrialdetako. Eta seigarren Nafarro Begaro beroa Nafarroa bereko ordezkariri eta Pedro Alkortak emango dio bere sarie. Euskadiko Herriko Federazioko lehendakari denak. Bosgarrena eta sari ematen Miguel San Miguel, Dorosteko alkatea. Laugarren Lapurdi. Pedro Alkortak emango dio. Hortxe, La Pazaranek jasoko du Bizkaitarren ordezkari bezala merezitek. Hortxe Luxorbe eta Pedro Alkortak emango dio sarie. Eskangak jasoko du ordezkari bezala sari hori Miguel San Miguelek eman da. Garaikurre eta txapela. Eta trofea berriz Pedro Alkortak emango dio Nafarroko Federazioko lehendakariri. Pedro Alkortak emango dio bere garaikurre trofeoa aurtengo txapeldun izan duenan seinale. Baina ez da bukatzen sari banaketa, sari berezi bat badelako, eta esplikatu zegatzen izan duen lurralderi sari berezi bat ematen zaio, bere meritue badulako 3 urte segidetan txapeldun izatea. Eta aurten, iaz bezala, eta baita 2007an bezala, Nafarroa txapeldun. Eta Oskar Pelletxe eta Carlos Santamaria, Carlos Santamaria jasoko du. Garaitu hori, azken 10 urtetatik 9 ordezkari bezala lastofa. Zaku baizkerketan ibili delako. Carlos Santamariak Zierre sari dela. Ja 6 urte dien Nafarroak erazioa ikusiko dugu.
Hemen Bizkaiako Gipuzkoarrak etorri aurrera bakitzu bere domine jasoa Banatuko izkizue, dominoi. Egon, oendik denak etzatea jarrita, argazkiko oendik esarri. Hor, jarri zaiztea oentxe denak eta familiko argazki hori. Zorionak